Kaixo! Bueno, ni Maio Gutierrez naiz. Eta hemen nago, euskal abesti batzuk gitarrarekin jotzen irakasteko. Eta abesti hau oso ezaguna da, iluntzean abestia da. Eta nik uste dut gehiengoak ezagutuko duzuela. Eta oso erraza da ikusiko duzuela. Beitu. 3 akorde besterik ez ditu erabiltzen. Osea, nik behintzat ez ditut erabiltzen. Dira, re mayor, mi mayor eta la mayor. Orduan, lehenengo erakutsiko dizuet erritmoa. Zein da erabiltzen duan erritmoa? Astiro egingo dut, ikustez ez. Orduan. Hori da, abesti osoan zehar erabiliko dugun erritmoa. Listo, ez dago aldaketarik. Orduan, orain, akorden ordena. Estrofan, erabiltzen dituen 2 estrofetan, ordena hau da. Re mayor behin, mi mayor behin, la mayor 2 aldiz. Eta orain, re 2 aldiz, eta mi 2 aldiz. Berriro re behin, mi behin, la 2 aldiz. Eta re behin, mi behin, eta la behin. Ez, bai, hori da. Estrofa honetan, estrofa honen amaieran, egiten du aldaketa bat. Melodia me bai egiten du. Hondarrepelaren alboan. Hor dagoen aldaketa da. Re mantentzen da 2 aldiz. Hondarrepelaren alboan. Eta orain, mi mayor. 3 aldiz. Iluntze. Eta hor, sartuko ginateke estribilloan. Hori da estrofa. Izango litzateke. Ilargia uretan murgildu da, itxasarra txikien ondora. Uraren ozkirriaren zirrara, hondarrepelaren alboan. Estribilloa da. La, mi, la. Gero, re, eta mi. Lio bat ematu, baina ikusiko behitu. Larekin hasiko gara. La behin, bat, mi behin, la bitan. Re 2 alditan, mi 2 alditan. Orain, re behin, mi behin, eta orain, la 2 aldiz. Eta orain, re, mi, la. Orduan, geratuko litzateke. Iluntzean uraren ertzen, errainu baten argia, ene maite biok jolasen, olatu zipristinetean. Eta gauza bera, bestearen 2. zatiarekin. Dana da gauza bera. Así que eskerrik asko bideo ikusi izanagatik, eta espero dut ondo ulertu izana eta disfrutatu izana, batez ere, bale?